Zen gauz? Ondo. Ondo, ni Mikel zu? Ni Jose Antonio. Jose Antonio urtasun. Zulaika. Azkoitarra? Azkoitarra, beto. Egoli harrak horriteko, Bai. Eka guen zu. Hemen askotan abizita. Entrenatzeko ondo? Hemen ahontatzen gero ondo itxeu. Bai. Sigun. Urtia zen bazkazu, atrabentzen jaso anima? 61. 61? Ez du, manten? Oitomas? Papela firmote, jubilao. Baina, itxura horrekin, oitomas, Ondo. Bai. Ta asko diltzea korrikatela? Bai. Hemen asko itxin korrika nola esaten da? Atxintxike. Atxintxike. Importantia, atxintxike. Hemen hitzak eta ikasten ditu. Bai. Atxintxatik hitz politia gaina, atxintxike. Jose Antonio gauza bat, hemen asko itxi aspetxi ikusten da, eta hor, normalian, pike sanua izaten dezu, futbolen da, hola, ez da? Bai. Baina, antxintxiketan? Antxintxike asko itxi eta aspetxi beti bat izan dira. Korrika bat hor duen. Bueno, ez nekin, bai? Esku hone haugen bezala, kotxitxe, aspetitxe. Horriatik da xe, je. Hori da. Askoetin xe dana bukaera. Bai, da aspetin je. Hoi da. Eta bi juntatzen, dio hartzean eskulturago irudize. Politia askoa gaina, Txapelketa zotan debiliteko zea? Saso baten bai. Poin txapelketa eman ditut. Eman ditut. Irakasle zu? Ni irakasle ez, ni monitore bakarrik. Monitore bakarrik? Ni lana elektrista ditet. Bueno, danetako balitzu. Nahi. Txispa bakazu bateak eta guztako. Bai. Ni korrikata gustatzen zetik, baina nahiko traketxan naizela bakizu. Eta teknikan bat erakutxiko aldiazu, hola, entrenatzeko denboi gonenakin, korrikan hola egiten dan. Bai, lau paso. Lau paso, hoi ekutxiko zenekin. Bai. Fundamentuakin. Jarri. Hauzua. Belar hileri hartu. Bai. Da bertan. Zu alde batetik nik bestetik ingo duk, bizarro. Bai. Bertan Gabriela Pagadi. Bai, Jose zuk esan. Dela honekora. Hori. Bueno. Hauten zazio de trip, hau, apuntatu. Vale, ipurditxe gotxa. Jose Antonio? Beste, bai, hau pitxoan berreu. Tokatik eta indertzeko da, guztat. Hola, Harri. Tiritzen hon bat zinen bezala. Hola, Zini? Aurre, bai. Mentxe, entrenamentu gogorra, Jose Antoniokin hementxe, pausuak ikasten, eta igual dionekin. Jose Antonio eta guen, korreketiko lehenengo kontsejua igual azten danak entzako, ritmo mantentzeko eta zin izaten da. Ritmo mantentzeko onena da, aldemen egoen berriketan. Bai, karrera txiki beti gero, berriketan? Bai, hori da, berriketan. Bueno, igual dira. Arnazi geuren martxan, kontrolatze du. Hola, Gure ritmoa bizen gauzan, beste batzuk azkarro jundera itzein gozen. Gero zapatillak eta, oindauzkeu. Importantia, zapatillak. Ondo aukeratzia. Leheno jute zinen tenta eta bakero klase bat egote zan. Bai. Zapatillak bai. Bai. Oin danetiken. Oin danetik, ez da? Markamen batek gomendatzen dezu, hola? Nik guztua ibiltzen Gurekin taldien asko ibiltzena Pegasus 38. Pegasus 38? Hola, esan da kamionak markamaten du. Komodea, amortiguazio oso ona. Bueno, Jose Antonio, eskarrik, azte mandako kontsekungatik. Plazer bat, hemen guztitzen egin eta segiz, azuzue entrenamentuak. Hori da. Horretan nikoa, hala, aprobetxatuko. Ni bezaldea. Bai, aio. Arte. Nika guztot, aterkin, ja. Nika una puta. Jose Antonio, eskarrik asko, antxintxike akustegatik. Eta antxintxike hitza oso politia iruditu zait, eta pentsatzen eko zate, ze jau pagadeko lajantzita, zara, txil mafiakoan koñata, ez? Antxintxikei abesti jeieko, naiz, Rodolfo Antxintxikili 4. Eta, zuen baimenarekin, antxintxike hitzai abesti ja nahi diotin. Sartu nahi zuenian musika, DJ. Pegasus, el antxintxike, mola mogollon, askoiti eta azpeiti, andra eta gizon, ise eta hile, dominak al monton, Jose Antonio esker, egin maraton! Pegasus!
Pegasus, el Antxintxike, mola mogollón, aitonako monari sano menzion, Antxintxiketako hobe itxaron eta Pegasus 38 erosi zion. Pegasus! El Antxintxike, horrela dantzatzen da, aurrena, belauna kaltsa, bigarren, puntatakon, hirugarren, laia baratzan, eta laugarren, el carrerón. Eskerrik asko, Jose Antonio.